hemen txen gaude sukaldian, bai Jon, Alexia eta ni lanerako prest, gaurko lehen da biziko platera egiteko. Eta zuek esan da bezala, amorrotza. Bai. Olagarrua. Olarrua. Hori da, dana berdina da. Ez, esateko modu desberdinak. Lanian hasi baino leheno, osagaiak esango izkizuet. Amorrotza, patata, intxaurrak, idiazabal gazta, gatza, ospina, oliba olioa, ura, azukrea, gatz beltza, barazki krema, piper txorizeroaren mamia eta berako piperrautza. Osagaiak esan ditut, beraz, lanean hasteko prest. Vale. Bueno, ni vinagretia hasiko naz. Hori da. Da, lehen zer esplikoko txuiezen, gozi dugun amorrotxa. Amorrotza. Vale. Hona ekarri gu, hankatxu bet. Hori da gordina. Bai, gordine dau, ez da egozitxe, eta hemen dekogu. Egozita. Bai. Hori da, orduan zati bat, erakutsiko dugu hemen, egozi gabe. Eta behitu, zelako desberdin kolorie. Koloria nola aldatzen zaion, ez da? Bai. Hori da. Eta zeuek, antxen baserri maitean, zeuek egozten dizue. Bai. Bi forma desberdine egin alduzue. Bai. Lehenengo, ur berotan sartun. Ura irakiten ipini, bai, hori da. Eta irekitzen dagoenien, sartun olagarroa. Ez zuk izan zurera. Vale. Aztu zat, amorrotza. Vale. Oso ondo. Ostazat ikastean. Eta berriro irekitzen hasten dagoenien, bueno, gure amorrotzak haundizet dire, bai. 7 kilo baino gehiago, orduen 7 minutu gutxi gora bera sartzen dugun irekitzen. Hori da gero, amaten dugu zu. Itzali, eta hortzen utzi pakian. Bai, eta ja, listo dauz. Bestela? Berriz esango dugu, Osa, 7 kiloko harima da, 7 minutu. Bai, gutxi gora bera. Hori da. Vale? Eta bertan utzi. Bestela, aldo zube bai, al vapor, al vacío. Hori da, bai. Eta gero, laban sartun, 100 gradutan, eta 50 minutu gutxi gora bera. Hori da, igual, etxe askotan igual loko labe aukera ez da izaten. Orduan, bi aukera, labia dutenek zorruan itxi, enbasatu, eta 100 gradutan. Enbasatu itxen basun, dana jugoak eta bertan gelditzen dira. Bai, horregaitxik etxen guz, batxutan olantze, bale? Baina bera, bi aukera, etxen egiteko kasulan sartuta, eta labien egiteko. Gartzi asko, ondo esplikatuta. Bale, orduen, oin, jon dau eitzen vinagretie, eta ebaiko guz atitxu bet, eta zapore brazantza zaporien eukitzeko, zatitxuko guz erditzen, eta aningo guz, erotukingo guzan, bale? Zatile bake, hori hartu kutxilua. Zertan zuk egingo duzu ospin olio bat, intxaurrakin eta gaztakin, eta ze gehiago botako diozu, baita ere? Botako txatau... Piper txorizeruen mamila ere. Mamina. Bai. Eta orizue, vinagrie, azukrie, eta ure. Ura, edo intxaurrak eta zer. Erki ba? Tengo un nazteu. Hortuen, dekogu hemen amorrotza. Bai. Berotuko gu zapurtzu bet brazan, zapori emoteko, eta akompainatuko guz, lagunduko guz, patatiegaz. Patatak, hori da. Normalien patate egozitxe eitzen guz, baina geur konfitatuta dauk. Konfitatuta. Gero hanparrien esplikatuko duzu, nola egiten duzun patata konfitatua. Baina kanpoa jumaino nero denik uste honena deuna, ospin olioa martxan jartzea. Jarri zazuzu, torre honea, bai. Hori martxan dakaula, gero iruro jungo gehan kanpoa, eta listo. Botako horizua. Horizua, oliba olioa. Bai. Urare bai, hori da. Piper txorizero mamila. Eta guz, koniak adabi. Hori da. Hau, uretan bihundu, eta gero azalak kendu, eta hoxen. Hori da. Hau bizkaitarra, bai. Naiz da guk erabiltzen dugu. Eta azukera butxu bet. Bai, guk erabiltzen deula. Bai, Bai. Azukriare bai. Baina putxu bet, zeusan zien mingoz gelditzen da. Hori da, tone pixke laguntzen dira goxotasunian. Hemen ekilore olioa, ez da? Bai. Eta ospin olioa barima da, ospina. Ospina. Nik horkotxut. Listo. Muy bien, botako butxu bet. Hori da, bota lasai.
Eta guzti hau ondo nazten utziko dugu, ezta? Eta gero naztako gu, pintxa horrekaz, eta... Horiko bukaeran, ezta? Puntxe momentuen. Bai, Eta guz, 20 segundu, eta gero nazten dugu, eta gero hori joango da amorrotzan gani. Hauzi izango da, honeza baten moduen, orduen ezpadeko zuie termomisa, ingo guz batidora gaz. Hori da. Listo. Bai, potuan zartu eta maionez egiten den bezala. Termisakin hori emulsionatu eta beti gorantz, da listo. Izan geratu. Bai, kolore dotoria eta berak gorputz hartzen du. Horain, nazten gugu, da gorden gugu amorrotzen jarte. Klaro, txikitu gabe. Hor, zati txikitan ebaki eta gero honekin naztu. Gero tropizuak eta hola pixkat hola zati handiak gelditzeko geratzen dira. Zuen hau gorden gugu, da brasara joango gara. Hori da. Bai, hobeto pixkaten lehendutik joitia zehatzeko, hor pixka saboreak hartzeko, guztuak hartzeko, eta eharki. Hortxen aurrien ipini. Eta guan parrilla. Venga. Patata, listo. Da listo. Segi. Hemen txen parrilla. Prest daukogu, ezta? Bai. Eta guen ontzagaz ganea, eskertu egiten da. Hemen arrimatu iten gehiago parrillara. Bueno, gotako txago lehenengo hori jue, Bai. ikuste zu ieselan ataten da benkeie, Bai. da orduen emitzen badugu, amorrotza. Hori da. Eta kasu honetan ke hau... Hobeto hartzen dugu brasan guztotxo. Zaporea. Hori da. Beira. Hau egozitxe deko gulez, ez da eukibier momentu txubet baino ez. Hori da, kolori emateko, toriana inda dao, berez, olagarrua inda dao. Eta usainare bai. Usainare bai. Orduen apur txubet berotzeko, da hartu deizen iketzan guztotxo. Orduen patata bai pingo guz apurtxu bai. Hori da. Eta leheno barruan hasiz esplikatzen patata nola egiten dezun. Bai. Eta esplikatu. Bueno, zuritxuko guz, da gero honelako formoa ematen guz, eta gero olixotan ipingo guz. Zumo hotelian. Bai, konfitatzeko. Bai, konfitatzeko, bai. Konfitatu izan ditugu hemen behin baino gehiotan beste gauza batzuk, eta hori badakiu dala, suba joan eukit denbora desente. Bai, hori da. Eta espaezu nahi hainbeste denbora egoteko, egoziko guz, eta listo. Eta listo, hori da. Ba, igual, egozita jarri, eta momentu batean olixotan, pixka berotu eta listo. Berton parrilletxun dugu gure, bai? Bai. Atzo jakin genuen, Jonek Leioako eskolan ikasi zuela, hori da, baita zeuk ere, ezta? Bai. Kurso desberdinetan, baina gero alkarrekin lania. Bai, zen igaztiagoan naz. Hori da. Ona, oso ona. Bueno. Oso ona. Bai, guzti da, garroso. Han eskolan etzin azten ezautzen, baina gero lanian bai, ezta? Bai, eta gainera ni Gernikakoa naz, bera, bueno, ja, kasi... Hauzokoa hasi ginen ize, bai, ez ginen ez etzen. Etzin azten ezautzen. Eta guan zenbat ordu alkarrekin lanian. Bai. Pilo bat. 16 urte, eta egunero hainbeste ordu, ezta? Bai. Bai. Hori da. Matrimonio bat. Bai, ezta? Ondo. Ba, hobeto, hola konpontzia, ondo konpondu ezkio. Gero egile izan da, gero nabaritzen da, Jatetxetan, giro nabarin dago sukaldian, eta... Ezketan atara guzpilo bat urte, horrek zeu dago esan. Hori. Eta gero kamarerakin dare baita ere ondo, sukaldian. Bai. Orduan hemendikan gorantzia bidaldu. Bai, Marisol eta Iratxe. Hori da, kaso. Ganea Marisolek, bai. Guk badora guz, berak emeretzi urte daruaz. Bai. Marisolek igual, eta bost. Eta bost, ezta? Bai, hori da. Bueno, ya... Pentsetan du Juana baino harina bago zala. Ondo. Baixen, ondo atea. Jarki. Atxada, Bai. Bai, moin. Hori da? Platera montako. Eta barrura, ez da? Bai. Etorri, guazen barrura. Eta guan platera montatuko duzu, ez da? Perfekt. Bale, tximiskete. Listo, horren, plateratuko dugu. Hori da. Bai. Olagarrua, nola zan? Amorrotza. Bueno, orduen, amorrotza platera ipintzeko, erabiliko guz, krema bat, baraziko krema batxuet, bale? Bai. Zapore
gehiago emoteko. Vale, eta pentsatzen dut, honek kolore bizia nola du, naranja kolorea. Kuilana da. Hori da. Bai. Vale. Garaian, barazkiak hori du ez, garaian honetan kuila asko dago, eta orduan, ematen diozu, igual protagonismo gehiago, barazkitan kuilai. Eta kolorien ere, ze polita, ze kolorita. Bai, ez da? Ze kolorita, Bueno, orduen, botako zagu apurtzu dut. Barkatu, eta krema hori nola eginda ekarri dezun, hori zer da azken fina, barazki guztiak, uretan ondo egozi, eta gero birindu. Pizka bat botatzen goguz, tamen, bai, eta gero termomizan edo... Termomizan ematen du tekstura hori zen, bai, horrentzi. Hori da. Eta, bantza portzu dut baiko guz. Bai, kasu hondan erabiliko dugu gatza beltza, beste noiz behitien ere erabili dugu, eta bueno, ematen dio, bueno, saboria azken finean da gatzena, baina bueno, jokua ematen dio, kolore aldetikan, eta hori dana. Bai, orduen, patata jarriko guzame. Bai, hola ikusita ematen du ikatza erabiltzen ari gala, baina ez, gatza da, hori da. Bizkator gozatu, ez da? Bai. Hori da. Holantzi. Eta vinagreti botako guztan. Eta ze kombinazio desberdin, bai gazta eta intxaurrakin. Eta nondik noa? Zuek gustatzen zazue hemen gusto bat bestiekin nastia, ez da? Bai. Eta olio pizka bat. Askotan egingo duzu olagarrua parrilan, baina geho aldatuko dituzue osagaiak. Ja, jateko prest. Jateko bai, hain dotoria da pena eta ematen dit. Batera zertzea, baina bueno, hola esen da. Polita gai ikusteko eta geho jateko goxua izango da. Azken ikutuak ezan eta berehala daztatuko dut. Olagarro egozi zati eder bat erditik ebaki. Ospin olioa egin, piper txorizero mamia, oliba olioa, ura, azukrea eta ospinaz. Intxaurrak eta idiazabalgo gazta txikitu eta ospin olioari nahaztu. Patata konfitatua eta olagarroa parrilan erren. Osagai guztiak platereratu.